Iruñarreko itzuliko lehenengo etapa, ez da zu etapa irabazi, baina argi eta garbi Iruñarreko itzuli honen indartzuen na bezala aldarrikatu duzu zeure burua. Nola junda lehenengo egun hau? Bueno, egia esan igoeretan aldeiten saiatu ga, baina hasieran lehenengoan lortu dugu aldeitia, baina gero, ez geha oso ondo ulertu erduan atzeko taldeak harrapatzia utzi dira, eta gero talde txiki hortan batek arrankatu eta gero bestiak etzion hola kolaborazioek taldea aurrera eramateko, eta orduan behin da berriz aldeiten saiatu naiz. Azkenean Irati Michelanak alde egin du eta igoera batian nik arrankatuet, eta Leire eta Aialakien jutia lortuet, eta gero Irati harrapatu eta gero metaino laurok regleboka. Egia da lasterketak bazituela mendate gogor batzuk, baina lehenengo igoratik ez zu kupuidarik izan eta lasterketak guztiz agustea. Nahi zen hori izan helburua, lasterketa gutxia eramatea hasieratik. Nik banekin enula esprinean talde handi batean eitsi nahi, ze bakit naizela esprinean fuertena. Orduan alikta talde txikiena iristen saiatu nahi nun, eta behintzat lauko talde txiki batean iristia lortuet. Bihartik aurrera zer? Bihar alde ondo nahiten saiatuko gara, aurria mantentzen, eta lidera lortze deun, eta bestela azkeneko etapan saiatuko gara lidera lortzen. Zorionak.